Mikel Morris, oberik non? Mike Morris! Epa, Happy New Year! Happy New Year! 2014! I wish you Merry Christmas! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Happy 2014! Happy New Year! Come da che non la dice? Always a figgy birthday, always a singing birthday, always a singing birthday, so bring some on you. What are you saying? You say? Misterioa da. Uste Rion! Tiberrion. Bueno, ze hauek dira, guk aipatu ditugun hitz hauek dira, egunotan egu berri eta urte berri buelta honetan gehien erabiltzen direnak, ezta? Happy New Year. Happy New Year. We wish you a Happy New Year. May you have a Happy New Year. Prosperous New Year. Urte berri ona opa dizugu, ezta? Besterik gola jakin beharrekorik? Hori nahikoa da sobera. Eta orduan gero bihar munean orduan, here's some coffee, hangover time. Hangover time. Esto bihar muna. Hori ondo zakiat. Oia, apuntatzen berdenik, Hangover time. Merry Christmas. Hori ere jakin beharrekoa. Merry Christmas. Merry Christmas. Baina batzuek Ingalaterran Happy Christmas ere esaten dute. Happy Christmas. Baina Merry Christmas zarragoa, baina bati bai Ameriketan esaten da, baina Ingalaterran askok Happy Christmas esaten Eta dute. bestea zan? Nola zan, bestea, lehen esan duzuna? Prosper. A prosperous New Year. May you have a Prosperous prosperous New Year. New Year. Eta apunta sakondo gartza, hangover. Hangover. Hori da, bihar muna kristona. Hangover. Film horiek oso famaktore. Horregatik, zera, el príncipe beste mozkortzan. Hangover. Hangover. Hori. Nola beste kanta beti kantatzean... Nola da, Xavier? Zergatik galdu itxaropen berriz ikusteko. Hoi asko kantatzen. Should all acquaintance be forgot and sing the old lang syne? Antzoko zerbait. Aizu, olentzero ondo portatu altzaizu? Bai, neko ondo. Pozik nago. Zuenean izaten da. Ez da zera etortzen. Santa Claus. Zautzen bai. Santa Claus anatik, nire umeak oso zorionakoak ziren, Santa Clausek zer katzen ziren, olentzerok eta gero Erregiak eta honet dena. Bai. Honet dena. Bueno, olentzero kantatzen badakizu, Michael? Euskeraz bai. Euskeraz. Bai, pixka. Olencero has gone away and headed for the hills, intending to make charcoal so as to pay his bills when he tell that Jesus was born in Bethlehem. He came down running to help spread the good news or something. I also say. Horra, Hooray. Olencero was sitting on style and smoking on a pipe. The pipes! To snack on tomorrow with a bottle full of wine. A bottle full of wine. Oh, yeah. Atorrator. Come home to where you belong. Have some chestnuts, sing a song. Having Christmas over at Mom and Dad's in the way that we usually do. You'll see old Dad laughing his head off and good old Mom will be bubbling too. Turn that chestnut roaster over just a little bit. Chestnuts roasting in the fire. Chestnuts roasting in the fire. Snap, crackle, pop, ping, boom. Let's all have a Merry Christmas time. Itzuli nintzen nun. Bai, hori bai. Guk hango abestik hartzetik bezala, itzule, guk emateko. Ondo. Teacher, eta oiturai behira eta hemen iten dien oitura berdinak dauzkate horre atzerrian, hori urte zarra, urte berrintorrera ospatzeko edo... Lekuz leku aldatzen da, herri aldatzen da munduan zehar. Bueno, esate baterako, gaur ze herritara eramango gaituzu? Skoziara. Whisky gainera galdeko da, whisky braha. Igatzo gehiagi, eskoz whisky gaur hangover. Whisky braha. Bizitzaren
ura esan nahi du. Bizitzaren ura. Aqua vitae latinez. Baina? Whisky braja, gaur unien whisky. Ba, ikusi oso honek Eskozi entzun duenean, Eskoz whisky etorri zaio berehala. Bai. Eta Eskoz Brite esan ez duenean. Scotch Brite. Bero, ba, joan gaitezen Eskoziara. Donostiatik edo Euskal Herritik Eskoziaraino eta eta hauek dira, Scotland, irudi hauek dira Eskoziako Edinburgoko parlamentuarenak. Bai. Edinburgh, zaten da. Edinburgh. Ez da Edinburgh, zaten da. Edinburgh. Jakin bedi. Oso politia, Edinburgh. Hau arkitekto katalan batek diseinatutako parlamentua da. Berria, Bai. oraindik inauguratu berria, 2004an edo. Baina? Gai, duela... Enrique Miralles. Bai. Eta inauguratu aurretik hiltzen gaixoa. Eta kobratu otezun? Aibatziak. Merkea, aterako zitzaien. Bueno, dotorea da. Hau, horretik. Oso dotorea. Bueno, Edinburgh. Eta Eskozian nolako ohiturak dituzte urte berriari lotuta? Pero han Hogmanay esaten da, eta Hogmanay Gabon, eguna baina askoz handiagoa da. Eta mota guztietan gauza dituzte, zenbait herritan nolabait zuzko bola, nolabait horrela egiten dute eta... Baina Gabonetan, Hogmanay. Ez, urte berri, Hogmanay. Hogmanay, zaten dute. Eta haibidez ohitura txiki bat, etxian aurreko atia irikitzen da, baita atzekoa ere, eta aurrekoa da urte berria sartzeko, eta atzekoa urte zarra ateratzeko. Irteten usteko, pasatzen uste. Eta korrentia kristona sortzen. Itxiatio, korrentia dota. Tximista sartu eta teingo egortik. Pulmone jartzeko hori. Bai. Eta hotz handi egiten da. Bueno, bakizu Eskozia independentziarantz doakeela, Euskalo, ikusiko dugu, baina behintzat erreferendum bat egingo da, eta herritarrek erabakiko dute zer izan nahi duten, Erresuma Batuaren barruan jarraitu nahi duten, edo herrialde bereizi bat, independiente bat izan nahi duten, baina menpekotasun hori aspaldikoa da. Bai, oso aspaldikoa. Adibidez, Braveheart ikusi hau zenuken. Bai. Filma, Bai. Mel Gibson, William Wallace. William Wallace egira oso erregi gaiztua ankerra krudela da bihotzgabea. Ankerra krudela eta bihotzgabea. Bai. Eta Edward Lena. Nola izango lehiake ankerra krudela eta bihotzgabea inglesez? Mana. Ankerra. Evil. Vicious or cruel and heartless. No, ankerra nola? Well, cruel little vicious, cruel and heartless. Vicious. Heartless, bihotzgabea, ez? Bai. Heartless. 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 Bai. Edward Longshanks. Edward Longshanks, bere ez izena Longshanks. Eta gaur egun, euskeraz, Hanka Luzia, oso altua zen, oso luzia zen. Hori eta Eskozia sartu zen eta antzadez ebatzi zuen harri hori Eskozia Inglaterren menpekoa dela erakusteko. Eta nagusitasuna erakusteko. Eta Westminster abadiara eraman zuen eta geho nolabaiteko tronua, koronazio tronua egin zuen eta azpian sartu zuten. Harri hori. Bai. Inglesak beti lapurretan. Bai. Eta harri horren izena Skuneko harria. Oso harrigarria da. Skun. Harrigarria. Irudiak ikusi behar ditugu. Oso famatu da orduan harria. Oso famatu. Gaina hori da Eskoziren... Hau da Edinburghako gaztelua. Edinburghoko gaztelua da. Horrea jomiar dio, eunen baten. Eta hemen dago tronu zaharra, koronazio tronua hor dago. Bai. Azkenian... Hauxe da. Bai. Hori Westminster abadien zegoenian. Baina gero, mia Longshanksek eraman zuen, miaz berreun eta laurogeita hamasein. Eta geroztik, Inglaterren egon zen. Ebidez, mila hirureun eta hogeita zortzian, nolabaiteko itzarmena, Northumberland itzarmena egin zuten, itzultzeko, baina azken batian Westminster Abbey inguruan zegoen jendeak, ez zezan zuen eta ez zuten egin. Baina mila berazion laurogeita hamasein,
Beraz, itzuli zuten. 700 urte pasatu zituen Ingalaterran, eta gero 700 urteren buruan, orain dela gutxi itzuli zuten jatorrizko tokira. Galartza, amezketako harria, baino, zea, famoto. Amezketako harria. Historia gaude. Egu berri egunean, 1950an, hortxe daukagu harria. Skuneko harria. Zema pixatuko honek? Gutxua esango zu zuzenki, 152 kilo. Altxatzeko moduko, Hemen, atxegarko horikek. Ez guetzat, baina. 1950an, ikasle abertzalek, Eskoziako abertzalek noski, nolabait sartu ziren Westminster Abadian eta harrapatu zuten, baina modu oso txarrean egin zuen baldarren hobeto izan da. Azken batean bitan puskatu zen, baina alere Eskoziera eraman zuten. Eta azkenian Inglaterrako polizialdeko guztietan horren bila, azkenian ezin zuten aurkitu, eta azkenian handikan lau astetara aurkitu zuten. Eta gero berriro Inglaterra... Gruaz jaso ditu zioten? Eta horren gauza ondorintziten, blok eskuntzan da. Konpondo eta gero Inglaterra berriro biladi zuten. Bueno, baina orain Eskozian dago. Baina, errege Britaniarra koronatzen denean, orduan Westminster Abira bintzat itzule behar dute koronazioa gertatzeko. Koronaziorako hitzarmenaren barruan hori dago. Koronazioa dagoenean itzultzeko. Baina independenzia lotzen badute, kusiko deu. Orduan ja hitzarmena bertan geratuko. Jai. Erki, Mikel! Gaur ere gauza agitz interesgarriak ikasi ditugu. Very interesting. Very interesting things. The stone of Skun. Zer da? Hoi zer da? Eskuneko harria. Eskuneko harria, bai. Esaten ditu. Eskunetan gaude. Mikel Borriz, eskerrik asko eta pasa gabon. My favorite teacher. Eta zuega.